Goiz bizi eta berezi. Hemen ostean gure txanda iritsi da eta markari buruz hitz egitera gatoz. Osatu dugun maizero berri honekin nola ez eberentzaren puntutik. Orduan uste dut ez duela aurkezpenik behar, baina ere aurkeztu egingo dizkizuet. Bai? Lehenengo nire ondoan Jose Maria Guitotxeak ebezuta, Gorrotx bezala esaguna, Baiasoa, irrigilea eta herrigilea esango nuke, eta aurrak dauzkagun ontzat, familiako gehiago, ezta? Bere alboan Jon Maia Soria. Jon Maia normalean aurkezten denean bertsolaria dela esaten da, baina gile, zaile, lari asko jarrak iztioke alboan, zinegile, idazle, gidoigile, eta bar, jarraik dezake 40 minututan, egunon, zuri ere Jon. Eta alboan Zaloa Urain Motriko, Zaloa kokain taldeko abeslaria da, esango nuke erreferente bat euskarazko emakumeen ahotsen artean, eta abeslari izateaz gain irakaslea ere bada, hortaz oso ikuskera ona, bi alor horiek uztartuta, egunon zuri ere Zaloa. Orduan hori esan bezala markari buruz hitz egingo dugu, baina marka, ezta? Uste dut guztiok entzungo zenutela jada zehortze markari buruz, baina argitu nahiko nuke marka esaten dugunean zei buruz ari garen, badazpala, bai? Marka esaten dugunean ari gara, kasu honetan euskara, entzuten dugunean, burura datorkigun asoziazioen bildumari buruz, bai? Euskara entzun eta ze konexio etortzen zaigu. Askotan erabiltzen dut adibidea azaltzeko euskara dela ipuin txikitxo bat, bai? Euskararen marka da ipuin bat, hau da, euskara entzun eta nola deskribatzen dugu, ze datorkigu gogora. Orduan, mahaiburuari hasiera emateko laguntzaile txiki bat ekarri dut. Hemen dago laguntzailea, kaixo egunon guztioi, hau kiwi da, antipodetatik dator, Zelanda berritik dator, eta ez daki ezer euskararen buruz. Orduan, eskatuko diet, maikidei azaltzeko kiwiri euskaran zer den eta nolakoa den. Egunon. Bueno, ni lehen esan dizuet Xumela poloa kantatzen dudala, Xumela lasarte horia, Xumela primera regional. Orduan, kiwi maita gabeari azalduko saiatuko naiz euskara zer den abesti baten bidez. Pibetxe kantatzen du normalean, ni kantatukoet, nola perfecto da soso, pues nire kanapela da. Koloretako maleta. Uy, no lo sabe. Koloretako maleta. ¿No la sabe? Bueno, esto es eso. Así suelta, así suelta. Koloretako maleta, zerekin dago beteta, ireki eta atera da, haize ufa dago xoaz batera, euskara kalera, eta euskara zer da lastana. Gure harimataza, lastana, ideiak hitz politak, josteko geure kasa, euskara gure arnasa. Euskara da gure, euskara da gure, euskara da txirula mirula, mundua doinuz bete daigula. Euskara gure betaurreko ikustezinak, mundua ikusteko eginak. Euskara da gure aterkia, azpian babesteko irekia. Euskara gure karamelua, txoko marrubizko zaporekua. Urdina, berdea, horia, laranja, gorria, morea da euskara. Euskara da gure ostadarra. Gure betaurreko ikustezinak, mundua ikusteko eginak. Euskara da gure aterkia, azpian babesteko irekia. Euskara gure karamelua, txoko marrubi zaporezkua. Koloretako maleta gazgoaz,
kiwi, zuta biok nora nahi euskaraz. Bueno, hori izan da. Ikusiko zuen oso jende jakor eta alaia garela, Jon, zer gehiago kontatuko ziniokezu euskarari buruz. Esango dio kiwiak. Babetu kiwi. Zu animalia bakana zela, eta arraro, eta ez daukazu kiderik mundutxo honetan. Baina euskera zu bezalakoa da. Euskera da animalia bakana, arraroa, ez dauka bere espezieko kiderik mundu honetan. Euskara da animalitxo bat, gainditu dituna glaziazioak. Milaka urtetako iraupena duen animalitxo bat. Gaur egungo gizarteraino, gizarte garaikideraino iritsi dena. Euskara gainditu du hainbat espezie desagertarazi zituen glaziazioak, latinaren glaziazioa, erromatarren glaziazioa, gainditu du frankismoaren glaziazioa, gainditu du euskal klasismoaren glaziazioa, euskal herritarren beraien ikuspegi klasistaren glaziazioa, gainditu du emigrazio txapuzeroki antolatutako, urbanistikoki, sozialki inolako estrategia integratzailerik gabeko garai hauen glaziazioak, eta gaur egun hemen bizi da, bildurrez, pixka bat, ze beste espeziak handiagoa dira, gure inguruan bizi direnak, euskara animalitxoaren inguruan bizi diren espeziak, eta gutxi izatearen bildur horrek, eramaten gaitu, besteak bildurrez ikustera askotan kalte egingo ote diguten, eta kalte eginez, virus horrek harrapatzen bagaitu adibidez, behar bada, ez gara erreproduzituko gehiago eta bertan geldituko era azken glaziazio honetan, ezta? Zeinekin elkartu, nola elkartu, zeinekin gurutzatu, hortik zer sortuko den, ze animalitxo berri sortuko diren, lumak aterako zaizkigun, edo kutiak, edo zakila, edo egalak, edo hankabak gehiago, edo buztana, ez dakigu, ezta? Hor gabiltza, mutazio honetan, azken glaziazio honi ere gain bizitzeko alegin iraunkorrean. Kiwia bezala. Bestia ikasita ekarri dut, eta zuk esatia zuen etzen ekilaz esan bertzen. Ez hori hori. Diatzi eto. Nik kiwiri esango nioke, zuek esan dakoa eta gero bihotzetik esango nioke ez dagoen euskera eta netako ama hizkuntza dela, ez? Eta ze politxadan, nire bihotzean ama hizkuntza hitz hori. Amak emandako zerbait alako gara, alde batetik, eta beste alde batetik zitzen dugarako ama hizkuntza horietarik barnean eta nirekin bihotzean dagoen zerbait dela. Justo barruan dagoena eta goxo dela nintzako. Eta zer gehiago den euskeran nitzako, tresna bat. Ama lehenengo esan zenean maite zaitu telebizuen tresna, eta nik egiten dudan berdinean maite zuen jendearekin. Eta aliberian baita, nire izakeraren parte bat, ez? Baina urtiak aurrera doia zen behinean, zure buruari galdera pila eta zure burua ezagutzen zoia zen behinean, ez? Baina definitzen edo pizkatxo bat azten zadanean, eta horik ikuste dozikula errezen ondo definituko eta beti erlakoa izango naizela, eta eskerrak. Zer nahi zen ni, emakumea, musikaria eta euskalduna sentitzen naiz. Eta orduan euskera nire parte bat da, nire izakeraren parte bat. Euskerarekin jaio nintzen, euskerarekin bizi naiz, eta euskera nire parte izan da, denbora guztien eta izango da. Eta hori da euskera niretzat kiwi. Eta aldi berian, nire buruakin hitz egiten nian, edo asko hitz egiten nire buruakin bakarka gabian, euskeraz pentsatzen dut, eta amesten dut. Eta orduan maite dut ere bai, euskera erabiltzea komunikatzeko, ez? Hitzak politxak direlako, eta horrekin batera eta nire kasuan musikarekin batera, nire barruak zabaldu eta jendeari
nire buruari alde batetik eta gero jendeari ere espresatzeko zer sentitzen dudan eta zer daukadan inguruan askotan. Eta horretarako euskara denetako tresna ezinbestekoa. Hori dena izango dut. Euskal Ate kuadrillatxo bat, hitz egiten jarraitzeko, Salva, behitu hor, Alba? A ber, integratzen da. Bai, erosozean. Hau betziko dugu, solasean gai dezan. Kuadrilla da. Gure kuadrillak solasean jarraitu behar du eta azaldu diozuen alabait kanpotik etorritako kirutxo honi euskara zer den. Baina galdetu nahi dizuet, bertakoek nola ikusten duen euskara. Bertakook eta bertakook esaten dudanean noski ez da talde homogeneo bat, bertako asko gaude hemen eta oso ezberdinak. Nola ikusten dugu euskara, zein ezaugarri egozten dizkiogu eta bai positiboak eta bai negatiboak aipatzen dute. Nik uste dut batzuentzat negatiboa dena, beste batzuentzat positiboa da. Eta da euskara txikia dela. Batzuei txikia gelitzen zaie mundu ustez globalizatu honetan, nik esan duke globalizatua baino gehiago uniforma zaila. Eta batzuei gelitzen zaie, ingelesa behar dutela, bestea behar dutela, eta segurazki beharko dute eta beharko dugu. Baina txikitasuna ez da oztopo bat. Gure kasuan gu txikia gara, izokina gara, saltoka, korondaren kontra, oztopo oso dauzkagulako. Baina txikitasunak ematen dugu empatia bat. Gu bezala txikiak edo bazterrekoak, periferikoak izan daitezkenekiko, eta horrek ematen dugu empatia, horrek ematen dugu begirada bat munduarekikoa, ekologikoa, beste ekonomia berrietan sustraituta, parekidea, ez dakit. Eta hori, nik uste dut, bertsolaiei entzunezkeo, abeslaiei entzunezkeo, idazlei irakurrezkeo, dantzaiei behatuzkeo, oroar euskal kulturak begirada hori duela, eta euskarak daukala hori, munduaren begirada hori oroar. Eta horrek egiten gaitu eder, eta egiten du gure hizkuntza izatea itxasargi txiki bat mundu itxusi honetan, hainbeste arazo dauzan mundu honetan, etorkinak itxasotan galtzen dituen mundu honetan, esiz beteta mundu honetan, geura bezalako eta kigue bezalako beste espeziekin batera nik uste dut beste mundu bat egiten zela. Eta txikitasuna ez da Titanic. Titanic ederra, haundia, garaitezin ezalako, izeberja zeukan parean, eta nahiz eta ikusi, ez duten borek izan, alpun baiteko eta ondoratzeko. Aldiz txalupa txiki batean ikusi behar, izeberra gaten, eta txikitasunak ematen dugu aukera elkarre zauntzeko, elkarrekin zaretzeko, elkarrekin proiektuak egiteko, elkarrekin akasatzeko, elkarrekin aurra egiteko, elkarrekin amesteko, bizitzeko. Eta hori ematen dugu, euskarak ematen dugu gure nortasuna, gure auzolana, gure herriak, eta horrek ematen dugu posizio privilegiatu bat, geure herrian, gure herrikideen artean, eta munduaren aurrean beste mundu bat gerezan. Toma. Zuretzen da. Bertako izan dudan gertuta, ze ezaugarri gehitzen dizkiogu, gozten dizkiogu euskarari. Nik uste dut arazo handi bat daukagula euskara dugunok. Bertako esaten dugunean uste dugulako bertako gu erala ez da. Baina Euskal Herriaren hiru laurdena bertakoa da euskara jakin gabe. Orduan, guk esaten ditugun doai guztiak ez ezagunak dira beraintzat. Dira minoria baten, diskurso batzuk, ez dira nahi enteratu egiten, besteak. Haik ezagiteko hemen elkartzen geranik, zertaz ari geran, ez euskera eta feminismoa lotzen ari gerala, haik ezagite ezerrez, gutaz gehienek, ez dakite ezerrez, ez ezagutza absoluto bat, beraintzat euskera da fosildutako zerbait, normalean nerabezaroan inposatutako hizkuntza bat dela da nire ustez beraien pertzepzioa, alegia beraiek gazteleraz bizi dira, gazteleraz eroso bizi dira, euskeraz deseroso hitz egiten dute, ortopedikoki hitz egiten dute, eta deseroso sentitzen dira hizkuntza hortan gauzarik importanteenak egin behar dituzte. Habilidade gutxien duten hizkuntza hortan. Azterketak, karrera, esaminak, ez dakiz filosofiari buruzko
bi folio bete, ezta? Hain zuzen ere, ondo dominatzen ez duten hizkuntza hortan inposatuta, ezta? Beraiek gurasoek nahi dutelako, edo D eredua bakarri dagolako, zenbait lekutan, edo olako gauza. Orduan, Euskal Herria esaten dugunean, zer ari garen esaten ez dakit oso konstiente geran. Euskal Herria esaten dugunean, orainan beste aipatzen diren arnazguneak, etorte zaizkigu burura, paisajeak zeintzuk etorte zaizkigu burura. Euskal Herria esaten dugunean Zumaiako Flitxa, nizaraki, Anboto, eta Aralar, eta Leitza, eta ez dakit ez da. Baina Euskal Herria da, Lutxana, El Llano, Txantrea, Baionako periferiako auzoak, hori Euskal Herria nagusik gaur egun, ezta? Orduan Euskal Herria eta bertako esaten dugunean, zer esaten dugun oso argi edukibarko genuke, zegu gure trena batzutan oso aurrera doa, eta atzean ez gara konturatzen goi gehiena diskolgatu direla aspaldi, ezta? Orduan, zenbait lekutan ari gara oso teoria vanguardistekin, baina ni egon nintzen Barakaldoko Llano auzoan 8.000 lagun bizi diren auzoa, 200 eta piku ikasle daude, ari dira D ereduan euskaraz ikasten, eta auzoaren 80% etorkina da. 200 eta piku ikasleetan 30 nazionalitate desberdin. Eta hor, inor ez da euskaraz bizi. 4 guraso komendak egite euskaraz, 4 guraso guztien artean. Hori da realitate bat, eta hori da bertako jendea, ze horietenak bertakoa dira. Ez dira kolonoak, ez dira etorkinak, ez dira bertan jaiotzen den jendea eta bertan bizi den jendea. Bigarren titulua, etorkinen nahi duguna esan dezagun, ez da, baina bertakoa dira. Gu bezalaxe, impostua pagatzen dituzte, hemen bizi dira eta hemengoa dira. Orduan, klaro, zer dan euskera niretzat, esan dezaket, baina Euskal Herriaren hiru laurden nintzat, zer den, esan duke dela fosil bat, dela leku oso konkretutan hitz egiten omen den zerbait, eta gero eskolako hizkuntza eta Pasatxan da, mesedez. Esalde batetik zuetika, guzti baiz. Baina, bertakoa noskibania dena, baina nire bertakoa naiz. Eta pixkan markaren inguruan zentzorretan, barekin ere ados nago. Ez izate horregun dut, txikitxo gara, baina identitate bat ere ematen dezu. Eta gainera, gero zurekin indora, alde batetik ikusi dezagun positiboki, ez? Eta ulertzen dut jende horretan dako, batzutan zaila izan daitekela eta oso erronka honda izan daitekela, baina aldi berian beharra da txiki guztiek elkarrekin basea berazgarri zelan bai, ez? Eta zelako aniztasun eduki dezakegu ere bai inguruan ikasteko. Eta hori da daukagun egoera, orduan egoeran aurrean lan egin behar dugu, ez gara hasiko pentsatzen beste egoera miresgarri batiaren merarioso batean dakaguna. Baina bai iritza jate importantia dakaguna aprobetxatu eta alik eta alde positiboena gure artean lortu, ez? Eta hori horregan bada ulertzen dut, baina behar bada beste 8.000 hizkuntza txiki, ez dakit, anistasun oso bat zortu ezakegu gaur ninduan ere bai, ez? Nik emarkaren inguruan adibidez, bueltak egin nintzanean bai, konturatzen naiz, eta igual gehiago musikari bezala ikusten dut, Euskal Herriko marka hori kanpotik ikusten dena, igual relacionatzen dut bai pizkatxo bat, bertsolaritza eta euskal folklore eta tradiziozko halako gauzekin, ez? Eta egia da hori gure parte dela, eta parte garrantzitsu bat, eta benetan gure izakeraren parte dela, eta asko maite duguna, baina ez aizkit etortzen pena bada niri bez, baina hasiera baten euskal markaren inguruan rock taldeak, rock zaleak, raperak, ezakit, beste gutxiago ikustortzen zaizkit. Eta lehen komenta dutenean erabezaren arteko ikustenan eta bai, eta esaten zeben ez, lotu dituztela gauzak, eta este jende hori ere bai, bizkatxo bat erakargarri egiteko, eta zentzu horretan,
beraiek inguruan dituzten gauzak ere egoteko hor, ez? Ez bakarrikan bertsolaritza, ero jatzaileak, ero ez dakit, beste zeu zer, ez? Badoai gauza berein gertuko direzenak eta gure gertukoak direnak ere bai. Egon badaudela badakit, ze bizi dutut inguruan, eta ni ere parte naiz. Niretako arazoa daukaguna da, ez ditugula ikusten ez den, ikusarazin egiten. Ez ditugu erakusten, ez? Eta zentzu horretan, eta feminismoarekin gehiago lotzen, emakumeak ere gutxiago, ez? Eta emakume musikari pila ditugu, eta inguruan ditugu, eta behar bada asko rapa egiten, eta beste gauza asko egiten, eta ez ditugu ikusarazten. Eta orduan, gazteek ere, gazteo garenok ere bai, ez dakite referente horiek nola lortzen ditugun euskararekin lotuta gardena, ez? Azkenean, kanpora beratzen ditugu, eta kanpokoak beti oso ondo daude, baina gertu eroki behar ditugu, ez? Beraiek ere behar bada, handitzen doa zeinean ikusteko aukera badaudela euskera zuzentzeko ere bai. Aukera badaudela bentzak, referente gisa. Gero beraiek bidean dituzten gauza pila bat eta bizitza dara matzuna gauza pila batera ez da zeukeratuko duten, ez dakit. Nahiko nuke jakin, baina ez dakit. Baina bentzat gure erantzunkin zuk bezala ere ikusten dut izkatzu bat, referente olakoak ere ipintzea eta gustarazte. Nolabait, jada atera diren gaiei eguta, ingurok, jarunaren bidez, iristen zarete euskaraz ez dakien jende horren gana. Honek aipatzen zuen mundu horretara, gure den mundu horretara, Euskal Herritar horien gana. Orduan, nola ikusten duzue euren bizipena euskararekiko, nola bizi dute, zuek nola bizi duzue kulturgileak zareten neurrian daukazuen ardura hori, zondutzen aduzue, eta zer uste duzue egin dezakegula, nolabait jende horrek jonek aipatzen zuen negatiboa izan daitekeen marka irudi hori aldatzeko edo moldatzeko. Bueno, ni gauza konkretu dipatuko ditut, zaitu nire gutxizan. Bada, bizipoza.eus, sartzen da zarete, bizipoza proiektu bat, 36 elkartekin nire dena larean gaurren. Familia nire desberdinak, gaixotasuna euskaten aurren elkarteak, sindromeak eta nazioartean egiten dutena, Senegal, Sahara eta Banez Bagara elkartea eta ba. Eta horren hor, batetik egiten dugu, elkarte horientzat euskara, zan existitzen, zan zigarren mailako, zazpigarren mailako, zan bere arazoa, bere gaia. Eta euskara ere bada, behar merezia dituen elkarte bat, eta eskubidea dituena haien bezala. Eta baina euskara bai ondala bere mundura, eta pizkako guain euskaratik, hor gabiltzaren laguna, elkar, ikastoren elkartea, ikasi, aeka, eta guezi, eta guekin batera, 36 elkartuetatik ez da mabi, 21 bazikidetik, informazioa zabatzen elkartu egin inguruan, sensibilizazio egiten, beren baloreak transmititzen, eta geure euskaratik, geure bitartekoak eskaintzen. Ez munduak postiontzat beharko duke. Bizipoza.eus, esatzen bazute, dokumentala daude, abestiak egingo dira bideoklipak eta bestelakoak. Euskal Herria ere, Euskal Irri bilakatu nahi dugulako, eta irri publikare bai, konfederala. Orduan, konfederala zentzu guztietan, eta elkarte guzti horiek nolabait oinarrian jarrietan. Bizipoza.eus. Eta gara dago, oinarri. Oinarri da herri ezitzaien elkartea, urte batzuk lanean, ikasi aldizkari pedagogikoa, urtsintza Bizkaia, urtsintza Gipuzkoa, Txatxilipurdi, Tabakerako pedagogia, Artazia, Harremanitz, ikastolen elkarteko Plizi taldea, Herri Laguna, Plizi Plasta bezalakoa, baita den dozena bat eragile ezberdinak, zer buruakin. Beno gara ezitzaien, jaiotzen garetik, hiltzen garen arte. Komunitatea da importantea, aipatu duzu komunitatea. Hezkuntza mundua, herrigintza, administrazioa, elkarrekin, 7 baloren inguruan, aurren kultura. Aurrak erdigunean jarri, hausnartzeko, eztabaidatzeko, erabakitzeko. Aurrak bezala, emakumeak, aniztasun funtzionala duten pertsona, zaharrak, momentu batean bestean periferian egon izan direnak, edo daudenak, erdigunean jarri. Haiek egiten duten, haientzat egiten dena, denontzat izan da. Gobernantza eredu berri bat. Nun jendea sujeto politiko sentituko da, nun eragingo duen, nun protagonista izango den, euskaratik, parekidetasunetik, partartzetik, komunitatetik. Eta datorren martxoaren 28an aurkeztuko da Durangon. Herri ezitzaien sare bat,
esan bezala, administrazioa, herrigintza, hezkuntza mundua. Izan daiteke ere, atalka baino den ematera, asko zobe. Eta pizkat egiten zait, tala etorkizunerako proiektua, propuesta bat, daukagu mundu itxusi hori begira, nolabait, denok ahaldun, denok sujetu sentitu, daukagun adina daukagula, daukagun izatera daukagula, denok bilakatu protagonista eta arduratsu. Eta da, esan bezala, herrigintzatik sortutako proiektua, baina eskutik helduta joan nahi duena, hezkuntza, aizia, administrazioa eta herriko zea guztietatik. Eta hor ere inbarko jagu, etorkinei, eta lehen aipatu da, tokia. Nik uste etorkinei komuniadetik eman behar dugula erantzun bat, harrera bat, beharretarako, emozionalak, lanekoak, bezalakoak, etorkin familia bakoitza datorren Euskal Herrian bat luke norbait ondoan laguntzeko bere bizitzaren arlo guztietan. Herriz herri, eskatu gara etxen ardura ez daiteke, nola ez jaurlaritzarena eta instituzio horien dauderena, bitartako bandia, dirua behar da jendea, eta behar dugu voluntarioak, behar da dena, jende guzti horrek ez dadin sentitu, beste planeta batean ez dakit nun, Euskara dara dintzako eta kezak. Hortarako oso gertu inbar dugu, haien behar emozional eta praktikoetara erantzuteko. Horrek eskatzen du sare bat, eta priori batzuk hor. Behar da inbertsio bat, baina inbertsio erraldoia, eta momentu honetan oso urruti godenetik. Orduan, behar dugu eraldaketa bat, inertziak astindu, eta gozak herriak egin, eta deon artean. Eta hor, inbertsioa eta atope. Itzaldiak ematen zabiltza Euskal Herri osotik eta oso gertu daukazu, nolabait Euskara bat ere hurbil ez daukan Euskal Herritarren multzo hori. Zure ustez, aipatu dituzu nolabait Euskararentzat negatiboak izan daitezkeen izen ondo horiek, zer egin dezakegu eta dezakegu esaten dudanean nork nola, hori lantzeko eta nolabait Euskara hurbiltzeko eta beste marka bat azkenean emateko Euskarari Euskal Herritar guztiorentzat. Aztu zen esatea, topa gure dagoela oinarri barruan sartuta. Bueno, nik uste Euskal Herrian pendiente daukagun gauza oso importante bat dagoela. Nik 20 urte inguru daramatzat, erdalgunearekin lanean, bertsolari bezala. Jute naiz erdalgune askotara, auzo erdaldun askotara, euskara elkarte askorentzat hitz egitera. Jute naiz, uste dut egon naizela Gipuzkoako etxe regional guztietan, Casa de Andalucía, Casa de Extremadura, Casa Castilla, Rioja, Galicia. Egoten naiz garai bateko etorkin komunidadekin, B ereduko eskoletan askotan egon naiz, bueno. Eta nik uste dut euskararekin bakarrik ez, oro har Euskal Herriak pendiente daukan revisio historiko bat daukagula egiteke. Eta nagusiki bi mundu daude Euskal Herrian, erdal mundua eta euskal mundua. Orain iristen ari den emigrazio guztiak hori oraindik gehiago zabaltzen du abanik hori, baina bi mundu nagusi horietan koinzidentzia handi badago, etorkinak etorri ziren herri eta zonaldeak erdalgunei dira, eta etorkin gutxiago iritsi zirenak euskalgune dira. Eta beste koinzidentzi badago politikoa, bozka estatalista o konstituzionalista gehiago dagoen lekuak dira erdalgune horiek, eta etorkin gehien dauden guneak dira horiek ere bai, eta alderantziz euskalgune horiek abertzaleagoa dira, eta etorkin gutxien jaso zuten leku horiek abertzaleagoa dira. Hori, ustez horrela da, eta nik ez dut inoiz kalkulatu zehazki, baina milioi bat lagun inguru egongo dira erdalgune horretan, eta erdalduntasun horretan, eta euskalduntasunaren debate eta realitate guztietatik erabat urrun eta kanpo bizi direnak, ezta? Eta ez daukatena inongo beharrik, beharra daukatenean negatiboki sentitzen dute, ez dira euskararen jabe eta zenbait lanpostutarako eta eskatzen zaie eta ez da.
Bueno, etorkin horiek gehienak esango nuke eskerronekoa direla Euskal Herriarekin, bizitzeko leku bat eman diete, lan bat eman diete, eta bere bizitza garatzeko leku bat, beraien biloba gehienek euskaraz badakite, eta harro daude horretaz. Baina, erabat euskaldunitasunetik kanpo bizi dira, ez da, milioi bat personak segurazki ez dakit Mikel Laboa jaio zenik, ez da, adibidez, zerbait esatearren. Eta Euskal Herrian gai nagusiak konpontzeke daudena gure gatazka politikoan, esaterako orain erlajazio aroa bizi dugu, transizio aro bat esan dezagun, baina arazoa ez da konpontu. Arazoaren sintomak, ondorioak murriztu dira, ez da, hola esatearren, baina gatazka hori sortu zuten arazoak ez dira konpontu. Ez dago adostasun nazionalik, ez dago topagune bat zentzu horretan, ez da? Gure esku dago bezalako mugimenduak, gelditu dira euskalduntasunari eta abertzaletasunari lotuak, eta pixkat independentismorantz, ez da? Pluralak izateko asmoz jaio direnak eta bar. Ez daukagu identitate espazio komun bat, ez dago euskal identitate zabal bat non denok abitzen garen, baizik eta identitate parametro konkretu estu xamar batzuk daude, ez da? Euskaldunak izatea zer den gu gera euskaldunak, eta normalean abertzaletasunak markatzen du zer den euskaldun izatea, ez da? Hizkuntza euskera auki behar dezu, beste askorentzat hori ez da, baldintza bat, guretzat bai. Beste beharbada batzuentzat abizenak, ez dakit. Orduan, euskararen normalizazioa, erabakitze eskubidea, horako gai potoloak, gatazkatsuak izan direnak historikoki eta izan daitezkenak etorkizunean ere behar bezala heltzeko, Euskal Herria osatzen dugun euskaldun, espainol eta frantses guztien artean lehendabizi egin ez dugun zerbaitak, nire ustez, da elkar ezagutza prozesu bat. Elkar ezagutza prozesu horrek ekarriko lukeena da, ni konprobatzen dudan behintzat eskala txikian, juten naizen lekuetan eta hitzaldien bidez eta bar, da desmontatzen direla klitxeak, desmontatzen dira estereotipoak, desmontatzen dira mamuak, desmontatzen dira aurre iritziak eta desmontatzen dira mesfidantzak. Elkar ezagutzen azten geranean. Ez ezagunak beldurra ematen du, eta ez ezagunaren aurrean mamuak eraikitzen ditugu. Bila bizitzaren arro guztietan esango nuke, eta ez ezagunaren aurrean estereotipoak sortzen ditugu. Ez dugu matizatzen. Urte askotan, ni neuk pentsatu izan dut espainolaren guztia txarra dela, ez da? Nire abizenetaz lotxatzera ino. 25 urte egin arte edo, ez da? Beraiek ere pentsatzen dute, euskaldunaren guztia, behar bada, txarra dela, ez da? Elkar ezagutzen hasten geranean, elkarri gauzak kontatzen, elkarrekin hitz egiten hasten geranean, hasten dira desmontatzen gauza horiek. Gero nahi duzun iritzia izango duzu, baina iaz dituzun mamuak, estereotipoak, klitxeak eta aurre iritziak. Aurre iritzi, estereotipo, mamu, klitxe eta mesfidantza guzti horiekin oraindik dauzkagunak, horiekin ezin dugu debate esango batekin euskararen bueltan. Jende askok agresio bezala hartuko du, euskararekin egiten dugun edozin aurrerapen legedietan esaterako eta bar. Nire ustez behar duguna da pedagogia eta legedian ausardia bat eta herri mugimenduen lana, hiru horiek batera, pedagogia, elkar ezagutza, erdan mundu eta euskal munduaren artean, legedia ausart bat, euskararen bigarren iraultza ekarriko duena, alegia euskaldungoa euskaraz bizian izatea bermatuko duen politika bat, behingoz, ausardiaz, baina hori ez da posible aurretik pedagogia bat gabe. Eta pedagogia hori ez da posible elkar ezagutu gabe. Eta estereotipoekin, mamuekin, klitxeekin eta aurreretziekin jarraitzen badugu, ez diogu behar bezala helduko pedagogia horri edo legedi ausartago eta berri bat. Hori da nire konklusioa, 20 urtetan, erdalgunetan
jendea ezagutzen pasata gero. Bueno, nik nire esperientzia, zuri entzun eta gero, pentsautere lehenkoa izan da, ze politxa desmontajea hori, osea, hanuk desmontatzea eta hor beste bide bat sortzea edo bide batzuk sortzea. Hori gaituko nioke, norbere esperientzia, musikari bezala, nik euskaraz abesten dut, beti egin izan dugu horrela, baina bai egia da, leku desberdinetan jo izan dugula eta euskaldun ez lekuetan. Horrek esan nahi du, hemen ere bai, esan nahi dut. Euskaldun ez diren, euskal erabiltzaile, euskal hiztun ez diren jende askoren aurrean. Beraz, horren aurrean gertatzen zaguna, askotan oso simplea izan da. Egia da, musikak ematen duen laguntasuna handia dagoela, eta azkenean sentimenduak ere doinuarekin ere espresatzen ditugu, ez? Orduan, hor, hitzak daukan ezinbesteko garrantzia ere, beste garrantzi bat ere badago sentimenduen inguruan, musikaren inguruan, doinuaren inguruan, ez? Orduan, jende askok entzun izan du musika, nahiz eta behar bada hitza hasiera baten ez ulertu. Beste bateko komunikazioa da, beste espresio modua da. Noski hitzari inongo garrantzirik kendu gabe, guztiz kontrakoa. Baina horrela izan da, eta baina nik uste hori danok egin dugula, nik behintzat bai. Ingelesa ez da nire hirugarren hizkuntza, pixkatxo bat behar bada ingeles berridun izango litzake, erdaldun berridunen komentatu duzuen bezala ez. Baina bai entzun izan dut pila bat musika ingelesez eta askotan ez duen oso ondo. Ez nikien justu zen den esaten ez, gutxo gara bera kontestuaren inguruan. Baina bai hartu izan dut behar bada abesti horrek edo doinu horrek sentiarazten zidana eta nola gustoko nuen horrez eta ze sentitu nuen. Askotan geratu zaigu gure kasu hartan hori ez. Japonian egon da adibidez, Espainia ezatotan leku askotan eta Japonian bertan ez, eta Japonian jendea soratu egiten zen eta zoragarria zen. Beste behin Inesekin bebai, Ines Osinagarekin komentatzen eta ere Japonen egon dira zela eta gaitu zez, hango jendea gara bizizezkoen eta nazek kantau duzu euskeraz? Eta klaro, bezala, eta gainera erakoan mina zenio behin, esaten dut bertaz baiatu ginen, pertsioen bat egiten Japoniarrez. Orduan barregarreza izango zen, ze nire japonesko azentu emakumeetu zirako izanik. Baina zen, errespetu moduko bat bintzat haragin doia zela eta bereiek entzuten ziguten bezala guk ere egiteko. Orduan, nire esperientzia egia zen musikaren inguruan pizkat ezberdina da. Uste dut hor beste bidetxo bat ere badagoela llegatzeko eta euskarak ere garantzia daukala, baina badagoela beste bide bat jendearen gara llegatzeko ere bai. Eta nire esperientzia da inguruko jendea batzutan bai idatzi digula, edo komentatu digula, nahi dut jakin zer duzuen abesti honetan eta guk izan dituko adibidez itzulpenak ipinita bai sozialetan edo webgunetan. Eta behitzuko, igual bidetxo bat da, behar da oso txikia, ez oso handia, baina bidetxo bat da, pizkatxo bat hor harrapatzeko eta munduren baten egiteko. Bestela, guztizagoz berakin, desmontaje horretan zuzutazko irabaziko gondula gure buruarekin berbai. Eta horrekin batera, barkatu zen gauzatxo bat, desmontaje horretan zurekin guztizagoz, eta lehenengo, ni nire buruarekin egin beharko nuke ez. Ze azkenian pizkatxo bat, menosprezio txikitxo bat, nire burueneko eta Euskal Herriko izan dut euskaraz abesti horretan, esan nahi dut. Mundu mailan, Espainian mailan edo kanpora joateko orduan, erderaz edo ingelesez abestuko banu, ematen du zabalagoa dela aukera daukadanik lan egiteko edo kanpora joateko edo zerbait egiteko. Euskaraz egitea aukeratzen duan eginean, badirudi badaudela alako mamutxo bat bezala Euskal Herria bakarrikan molatzen naizela, Euskal Herrian bakarrikan egin daitekela. Eta hori nik uste dut gure kontra jotzen duela askotan, eta egin beharko genuko bat, eskatxo bat gurea onartu, identitate hori onartu eta kanpora joateko orduan ere, erabaki horrekin batera, ditun zailtasun eta onginekin, aurrera jo. Eta nik uste dut hori garrantzizkoa dela. Batzutan ez diogu hor garrantzia emoten eta horrela jotzen. Ederto, bukatzen joateko azken lantxoa jarriko dizuet nik sintesiaren aurretik. Eta da, aipatu ditugu ezaugarri pilo bat, aipatu ditugu batzuk positiboak negatiboak, baina bai eskatuko dizuet, aipatu ditugun guztien artean, edo aipatu ez dugun bat, etortzen bazaizu ere, horixe aipatzea, oparitxo bat egiteko euskarari. Opari hori da, aukeratu bat, aurrerantzean, orokorrean jendeak, eta jendea esaten duenan da Euskal Herritarrek, euskarari lotuko dioten ezaugarri bat, opari bat, euskarari. Opari esaten dudan neurrian, agian badauka kutsu hori orain
eta esan hamarkak namazki dugula Euskal Gintzan, aurrentzat, gaztentzat, helduentzat, eskaintzak egiten, beste paradigma aldaketa da, aurrekin, gaztekin, helduekin, ez? Parte hartzea jartzea, denerako baita komunikatzeko eta eurea partekatzeko. Eta gero, bukatzeko, aipatu helena afariana eta galderetan gauzezate. Afaria saldatu egiteko da hizkuntza baitukak, hasi deskaratatzen txikitik. Afari batetik adibidez ez, umeak eta gurasoak. Eta nik adibidez, aurten euskaraldi urte daukagu berriro, ez? Baloreak oso importantea diak eta elkonkiz ez dator bat aipatu ditugu balorekin. Baina nik elkonkiz euskeraz, ikusiko banu, pentsatuko nukeia, pausotxo batzuk, eman behar dien tokietan, pausotxo batzuk ematen azten diala, zer bestela alperrik egitea. Hemen kampainak egiten, ez badea kampainatik bizimodua pausoak batak ez badeu, alperrik egitea. Horaz gago, euskaltzaleak, euskaldunak, erdeaz egiten, eurtaka milaka pertsonaren aurrean, alperrik egitea. Ordu, koherentzia behar dugu. Coherencia eta baloreak ez. El equipo de las chicas, el equipo de los chicos, el equipo del este y el equipo del otro. O sea, fíjate, hostia limpia y tal y cual. O sea, esta actualidad... ¡Ay! Gero eko dugu, nire zuen lan guztia, aperri. Coherencia, deno batera, administrazioan, errekintzan, eskuntzan, eusten deno joan behar dugu eskutik helduta, aurrera. Euneko hogei, euneko berrogei, euneko irrogei, larrogei, euneko eundahogei, polora. Aurrera, poliki, ari, aurrera. Eta bukatzeko, Jose Mario Otendi eskatik berriz egun honetan, eta bera oinierrin bizipozan, bezain bat proiektuetan, bere poesia batekin bukatu nahi dut, eta Jose Marik haren alabai erakutsi zien. Hartu ondarra eskutan, eta alde ingo dizu, ertzetatik. Hartu gura eskutan, eta ies ingo dizu, atzetatik. Hartu amets bat eskutan, jarraitu beratzetik. Poesia oparitzea operazkan nago, zure oparia izan da, euskarari egin diozun oparia izan da, baloretan oinarritutako euskarazko konkis bat, ez da? Nik oparituko nizkioke... Segidilla bat. Eta ausardia. Ausardian legedian eta aurretik pedagogia soziala. Eta oparituko nizkieke zinema estrenaldi guztiak euskeraz ere egotea. Oparituko nioke PlayStation, Xbox, Nintendo guztiak euskeraz ere egotea. Oparituko nuke zentro komertzial handi guztiak euskeraz egotea. Oparituko nuke ikusentzunezko euskal industria bat egotea indartsua. Oparituko nizkioke euskal telebista pribatuak. Oparituko nizkioke Disneyko pelikula guztiak DVD-etan euskeraz egotea. Oparituko nioke egunkari gehiago egotea euskeraz, aldizkari gehiago egotea euskeraz. Oparituko nioke hori guztia eta hortik sortu litzateke izango litzateke euskera hizkuntza behikularra izaten Euskal Herrian. Eta gu hemen sektorialki aztertzen ditugu arazo guztiak, gazteak eta euskera, emigrazioa eta euskera, horien gainetik pasatuko litzakeen inertzia bat sortzea, non euskera bihurtuko litzateken hegemonikoa, beste hizkuntza batzuekin kohabitazioa, eta hizkuntza behikularra eta zentrala, eta non gure umeak ez lirateken eskolatik basamortura aterako, eta euskeraz bizian izango lirateken. Txando pari. Segidilla baina prosa. Bizitza eta ausardia politika. Oparito da, estimola. Euskari lengua oparituko nioke erakargarria izatea. Niretzat bada, baina nahiko nuke, sintekiko lan motza izatea den, jende gehiagorentzat erakargarria izatea eta agin ezberdineko jende guztiarentzat. Nahiko nuke, berez lagatzen da espazio egin ditutxo bat, bai. Gaur goizian hemen egon naizen pitxartian eta entzundako gauzak pila baten inguruan, sentidutxudako gauzak pila baten inguruan, bai sentidu momentu baten, hitz batzuk eta abesti bat horri jatak burura eta nekan gogua, hona igotzen naizen naiz da behian egon beti kantatzen gogua zatzen.
Eta orduan ezin aguanta, eta lagatzen ez denean hola. Eta gure taldeko abesti bada, eta hitzan ikuste garantzia daukatela, eta azken finean da, naiz eta borrokan jarraitu eta gauza asko ditugun egiteko hemen gauderen bai, hemen gaude eta horrela jarraitu behar dugu, eta bai ere oso polita dela. Ez ahaztu daukagun erronka guztietan, eta ez ahaztu guztietan, baina hemen egotea ez dugu ahaztu behar, eta horrela jarraitzea ere ez, ez? Ezagutu du lagunik, nitaz ahaztu denik, ezagutu ditut ekaitzak, erratzen gaituzten tximistak, ezagutu ditut gauotzak, ilargiak oroitzen dituenak, ezagutu ditut borrokak, irabazteko ditugunak, gaur ere izan gaitezen bihotz, batari bestea bihotz, nahi duguna izan gaitezke, inoren egon gabe bide egitez, aurrera joz. Landu behar ditugu, eta markagintzan beti aipatzen dugu funtsezkoa den lana dela, nolabait marka identitatetik, eta hori da guk landu behar duguna, eta marka iruditik, jendeak ikusten duena, hor bitartean dagoen lanketa hori, ezta? Eta hemen aipatu dira ezaugarri batzuk, nolabait marka identitate horren parte direnak, zer landu eta proiektatu behar da, eta beste batzuk marka irudiaren parte, zer da jendeak ikusten duena. Dudan, lanketa horretan, uste dut txintzoak izan behar dugula, eta hemen aipatu diren ezaugarri positiboak bultzatu, baina ipatu diren ere landu beharrekoak edo negatiboak direnak, bere horretan hartu eta lantze bidean jarri. Eskerrik asko,